Bueno, txalaparta sortu zen, garai hartan gauza asko sortu ziren bezala. Zegoen presio sozial bat, presio politiko bat, eta gu sindikal mugimenduan ginen. Ni hogei urte egon nintzen fundazio batean, fabrika batean, eta han hasi nintzen editatzen panfletoak, vietnamita batekin, eta orduan, ez dakit zergatik lehenbiziko panfletoa nik idatzi nuen, eta ikusi zuten, nahiko ondo egin, betirako, eta orduan, panfleto guztiak, Konbentzio Obrerazkoa, Ezker Abertzalekoa, gero Kolektibo Unitario, Fabrikan, nik erredaktatzen nuen. Eta orduan, deskubritu nuen, nire sindikalismo hildoan, deskubritu nuen mundu berri bat, eta da memoria historikoarena. Orduan, Fabrikan egon, publikatu nuen lehenbiziko liburuak horri buruz, eta gero bukatu genuen liburu emblematiko bat publikatzen, Navarra 1936 de la Esperanza al Terror. Egin genuen talde kultural bat, Altafaila kulturtaldea, lehenbiziko liburuak beraiekin publikatu genuenak, eta aski genuen argitaletxe txiki horrekin, argitaletxe militante bat. Txalaparta ja existitzen zen, 5 urte uste dut, baina barne problemak izan zituen, barne politikoak, eta geldirik zegoen erabat. Eta orduan enpresa bat zorrez beterik, eta gaizki egin genuen. Orain berriro egingo banu, nik azteko ez nuen hartuko krisian dagoen eta zorretan dagoen enpresa bat. Sortzen duzu beste enpresa berri bat eta punto. Baina ez genekien eta orduan hartu genuen zorriz beteriko enpresa bat. Enpresa hori zegoen Bilbon, han zegoen leku bat, baina gu hasieratik, eta hori da gure argitaletxearen beste ezaugarri bat, erabaki genuen txalaparta edo argitaletxe berri bat egiten bazen, Tafallan egin behar zen, printzipioz. Zergatik, gu Tafallarra ginelako, baina gainera genuen kontzientzia bat, lan egin behar dugu gure zonaldea den muga horretan. Eta orduan saltuak eman genuen, jakin gabe zer zen enpresa mundua, zer zen edizio mundua, eta baina hasiera hori markatu zuen gure historia. Hasieran desastre eutxe bazen, zeren kao, zorra pagatzen, gu ikasten, eta nik uste du lehenbiziko etapa definitzen duena izan zen arpide honen kanpaina. Eta orduan egin genuen lehenbiziko kanpainak, eta eskatu genuen 500 arpidedun, besterik ez, lortzen bagenuen 500 arpidedun urtean 10 liburu eozteko, horrekin ja, pensatzen genuen, oso garai biziak ziren, eta egin genuen 500 ordez, egin genuen 1000, 2000, 3000, eta kasi eta orduan jarri genuen Kriston Motorra argitaletxeari, sekulako independentzia, eta hori izan zen oso polita. Editoreek, pertsonek, nork egiten duen edo nork hautatzen duen liburuak, eta hor ikusten da asko, ikusten dira garaiak. Orduan, nik uste markatzen duela asko, editore ezberdinek markatzen dutela txalapartaren ibilbidea, nahiz eta ibilbide argi eta markatu bat egon guztien artean. Bat egin dezagun zenbait argitaletxen artean, eta garai hartan hori zen gauza arraro bat, zeren ni horitzen naiz, editore guztiak oso jeloskorrak ziren bere katalogarekin. Eta horren hasi ginen bat eta bestekin, eta ja horrekin egin genuen marka berri bat, editores independientes, deitzen zena, eta horrekin inauguratu genuen aro berri bat, zeren, horretaz konturatu ziren UNESCO adibidez, etorri zen gure gana, esan ez, hau egiten ari zeraten oso interesantea da. Eta zergatik ez dugu publizitatea ematen, eta pagatu ziguten, sekulako kongresua Parisen, eta ja bildu ginen mundu osoko 80 argitaletxe independenteak. Eta arrezkero zirazi zen haunditzen, eta momentu honetan kasi 600 argitaletxea daude gu sortutako
erakunde horrekin, eta nik uste dut internazionalista alde hori lagundu digu eta izan da, txalapartaren beste ezaugarri bat. Txalaparta izan du, zerotik hasi, momentu konkretu batean jende asko izan genuen inguruan, zeren publikatzen genuen entziklopediak, 8 tomokoak, 12 tomokoak, hori oso importanteak izan dira guretzat. Gero, bueltatu ginen neurrira, eta nik uste dut orain betiko jendearekin daude. Bi editore, beste bi administrazioan, beste bat almazenean eta komertzial bat, hori da, eta jendea inguruan. Nik aipatu nuke Monti. Monti zuekin hasi zen hasieratik, eta Monti gaur arte diseinatzailea da, gure diseinatzailea, portadak egiten dituena hasieratik, maketak egiten dituena. Segu ze garaia den beti izan da, egile bat, igual hurbiletik lagundu diguna. Gauritzen naiz, Pepe Reien denbora, Iñaki Gaina, izan da beste argitaletxearen zutabe bat, Laura Mintegi lagundu zigun asko hasieratik, internazional maila James Dieteritz. Neri sartu nintzenean argitaletxean, esan zidaten beste editore batek esan zidan, argitaletxe bat da, harremanak eta harremanak. Hori da, eta gea da, askotan bezatzen dut, harremanak klabea direla aurrera jarraitzeko. Bereiztuko nituzke bi alde kasu honetan, alde batetik, gaina txalapartak bi alde oso nabarmen hori dauzka, internazional maila eta Euskal Herriko mailaz. Eta alde horretatik, Euskal Herriko idazleekin, errezagoa da, aurrez zaudelako, eta negoziazioa normalean lagun artean edo ematen direlako. Gero internazional mailan agenteak sartzen direnean, edo editore handiagoak sartzen direnean, hor beti borroka handiagoa da. Editore asko negoziatu behar dituenean eskubideak, aurrerapenak batez ere, ez daki zenbat liburu salduko dituen. Eta 500 igual saltzen ez baditu, ez dakit zenbat milako edo ez dakit zenbat 100 euroko aurrerapena igual ez du berreskuratuko. Baina igual ez du berreskuratuko inkluso imprenta pagatzeko ere. Kontua da, klubak edo txalapartak daukan, batez ere editore batentza daukan luxu hori da, zuk badakizu, ez dakit zenbat 100 ale salduta dauzkazula aldez aurretik, orduan badakizu gutxi gora bera zenbateko aurrerapena egin dezakezun. Inungo arriskurik hartu gabe. Editoreok egiten duguna da, esan, diru hau daukagu, eta liburu honetan sartuko dugu diru hau. Jakin gabe, liburu horren ale bat edo 10.000 salduko diren. Lehen, egile eskubideak ziren irabazpenen banaketa. Baina orain da, kasi miseriaren banaketa. Azkenean, gure langaia dira egoak. Eta egoekin jakin behar da, kudeatzen ego horiek, ez? Eta horrazten da, nik uste dut, edizio lanaren parterik, igual, ez dakit nola esango, zatarrena edo, eta da negoziazioa. Azken finean, edizio lana da negoziazio bat egilearekin. Ez diru kontuagatik, eduki edo zera konkretuagatik. Eta hori da borroka bat. Batzuetan jendeak gutxi gora bera onartzen du ikuspegia edo zure ikuspegia edo portatu aldiozuna liburari, eta beste batzuetan burrukatu behar duzu, beste batzuetan amore ematen duzu, hori askotan ere gertatzen da, amore eman behar duzu, badakizu ez dagoela zer eginik eta amore ematen duzu, ez? Baina, printzipioz borroka horretan sartu behar zara. Egira, zure atzean dauden paper guzti horiek, hori deitzen dugu el insultodromo. Hori da isla bat ze presioak izan dugu beti hasieratik argitaletxearen kontra. Esan ezagun, zentsurarik handiena eta da ixtearena, nolabait saihestu egin dugu. Baina gero ez.
Eta horrela, liburu horrekin, baina badira beste liburu batzuk izan ditugula, presioak, eta nik ikusi dut gore entziklopediak, Audientzia Nazionalean, ara joatea, deklaratzera epaiketa batera, eta han ziren fiskalak eta dana, txalapartaren entziklopediarekin, eta epaileari esanez, begira ze publikatu duten hau, eta nola da posible hau salgai egotea. Horrek ondorio asko bazituen, gero joaten zinen al Corte Inglés, eta al Corte Inglés esaten zuen txalapartaren ez da liburu bat ere ikusi behar zen bere dendetan. Eta bata eta bestea, eta bete izan da zensura ekonomikoa, boikotak, subentzioak ezak. Celesa da Compañía Española de Venta del Libro, hori, atzerrian Espainiako estatuko liburuak saldu behar zuena, eta guri ez zigun bat ere saltzen. Eta jaten ginen, eta zergatik ez duzu saltzen, eta azkenean behin akordatu genuen hango gerentearik esan zuen, jo, baina nola? Saldu ahal dugu liburuak, balin eta bere zigiluan armak baldin baditu. Eta, koma armak? Bai, eta zen txalapartaren makilak, eta orduan, ez, okar zaude, begira, hau da txalaparta bat, bakizun hau diren euskaldunak, eta hor jortzen du, ez dugu zer ikusirik fusilekin, eta geratu ziren argumento hori gabe, eta arrezkeroztik hasi zen liburu azaltzen, gutxi, beti ere. Zentsura mota ezberdina daude, ekonomikoa da segurazki, argitaletxean bakarrik ikusten dena, eta lotuta dago ere banatzaileek egite duten lanarekin. Banatzaile batek erabakitzen badu txalaparta ez duela inor salduko, txalaparta ez duzu aurkituko liburu denetan, orduan txalaparta ere oso zaila izango da. Erostea horrek ere nolabait edo horrekin lotuta ere dago kluba. Kluba da zentsura apurtzeko era bat. Eta gero zentsura beste zentsura mota bat da ere egileen aurka zuzenean egiten dena. Duela gutxi, Patxi Zamora lanik gabe geratu da. Guardia Zibil batzuek erabaki dutelako pertsona hori ezin duela bere lana egiten duen tokira joan, aireportuetara sartu. Eta hori da, liburu bat publikatu zuelako zerbait esanez. Orduan, nolabait ere, zentsura, ez da zentsura zuzen bat, liburu horren aurka ez du inork egin, liburu hori liburu denetan dago, epaileak ez du esan liburu hori ilegala denik edo ez dakit zer esaten duenik, ez dakit noren kontra, edo gezurra denik hor dagoena, baina lortu dute liburu horren egiletako bat lanik gabe ustea. Kuriosoa da, hori bakarrik Espainian edo gertatu daiteken zerbait dela uste dut. Txalapartak badauka parte bat ez gaztelaz publikatzen duena, eta hori gutxi gorabehera ezagutzen dute, kanpoko editoreek, baina euskaraz publikatzen dugunean, esaten diegunean, ikusten dute, irekitzen zaie beste lehio bat da, beste hizkuntza bat. Galdetzen badiate zein da gure ezaugarririk importanteena, nik esango nuke memoria historikoa dela. Nik uste gaur egun ere, eta inoiz baino gehiago seguramente, hori izan behar da, hildoetako bat. 78an geratzen dira batzuek, gure erronka izan behar dira 78tik onak gertatu den guztia kontatzea. Hori alde batetik, hori ez daukat zalantzarik. Eta beste alde batetik erronka eta igual pixka bat autokritika ere egin behar denez, euskarari ere tarte pixkatxo bat handiagoa egitea. Gure herrian dauden debateetan nola eragin izan behar da gure lana. Nola eragin, batez ere, gainera etorkizunera, editoriak daukagun almenetako bat, edo askatasunetako bat da, hain zuzen ere, pixka bat areago joan gaitezkela, ez? Beti arrisku batzuk hartuta, zentzu guztietan arriskuak, baina beti bideak zabaldu behar direla gauza batzuk apurtuz, arrisku batzuk hartuz, debate batzuk, ireki nahi ez diren debate batzuk irekiz, eta eragina izan, ez? Jendartean, herrietako mugimenduek ulertzen dute, ulertu beharko lukete ere, txalaparta tresna bat bezala. Poza handiena ematen duena da, zerbait, publikatzen duzunean liburu bat eta liburu horrek badu eragin soziala. Euskal Herrian orokorrean nik uste eta estatuan ere
horrela txalapartaren mailan dauden beste argitaletxe batzuk, 2-3-4 pertsona lanean dauzkaten argitaletxeek daukaten lana da militantearen lana. Azken finean, txalapartan gaudenok militante lan remuneratu daukagu. Bestaldetik, ni hona sartu nintzenean duela 8 bat urte, apokalipsia zetorren, paperezko liburuak desagertuko ziren, hasiak ziren irriderrak eta ibukak eta bar zabaltzen. Gaur egun uste dut ez dela, munduan, estatu batuetan 10% izango dira saltzen diren liburuak ibukak, eta Espainiako estatuan ez dut uste 5% iritsiko direnik. Orduan, alde batetik, liburu digitalek ez dute ordezkatuko paperezko libururik, hori ez dut uste gertatuko denik, ez da gertatu ja, eta ez dut uste azkenen, datorren 10-20 urtetan gertatuko denik, baina egia da hori bai badagoela. Arinkeria eta edukiaren arinkeriaren kontu hori. Liburu batek azken finean behartzen zaitu gai baten inguruan, historia baten inguruan, ez dakit zenbat ordu pasatzen. Eta hori da galdu duguna. Ez gaude prest, edo ez dugu gaur eguneko mundu arin honetan, ez gaude prest 10 ordu, 20 orduz pasatzeko bueltaka gai batekin. Guk badara mazkigu urteak eta urteak, lortzen dugun Nafarroan, liburuaren inguruan mahai bat osatzea. Nun egoteko instituzioak, argitaletxeak, liburu saltzaileak, liburutegietan lan egiten dutenak, egileak, banatzaileak eta danak. Aztertzeko eta ez dugu lortu. 2008tik atzera egin dire inbertsio asko, eta ez bakarrik kulturan, kirolan, ospitaletan eta bar, baina egin da inbertsioa hormigoian. Hormigoia bete behar da. Eta hor bai, oso importantea da, bai Nafarroan eta bai Euskal Herri mailan, oso importantea da liburua babestea.